Bueno, gaur hemen Abaltzizketan egiten da Gipuzkoako eskola txikien eguna, ezta? Bai, hori da bai. Aurten guri tokatu zaio, bai. Eskola txikitako festa antolatzea. Eta bueno, zertan datza festa hau? Festa hau datza, bueno, azken baten nik uste, ohituria daula urten behin bintzat eskola txikitako jendeak egon artean elkartzeko bezala erabiltzea festa hau. Eta, bueno, gero errebindikatzeko azken baten, txiki gehala, baina existitze gehala eta jarraitu nahi duela bintzat, eskola txiki bezala funtzionatzen. Nik uste festan lema bat ipaitu dela bintzat. Hemen herrian ze urtetan sortu zen Txalburu eskola? 2004-2005 urten hasi ginen Txalburu eskola bezala funtzionatzen. Orduan 16 aurrekin, da, bueno, pixkanan aurrak gugaritzen gondi eta oain 37 aur dauzkeu. Esan digute ere, komedore edo jangela zerbitzua baduzuela. Ni uste gaina beharrezko ere badala. Gaur egunen bizigian bezala, azken baten gure sobetena lan egutei eta bintzak ere, zerbitzu eskaintzeko aukera dauku eta oso ondo, oso estimatu dago, bai. Zein nolako gauzak ikusi ahal izango ditugu gaur festan? Bueno, baina horrena aseran harrera ekitaldi izango 10 herritan hasiko dana, hori bukatu ondorenen geho aur jolasak, azken baten 3 areatan banatuta daude, adinaren arabera. Aur jolasa bukatzen dien garaien lekuko aldaketa izango, lekuko aldaketa Larrauli pasatuko jo, gaurren urte nahiek hartuko dute festa antolatzeko lana. Geho ondorenen berriz ja, frontoian katering izango da, frontoiatzen berriz etxetik norbera bazkari ikartzen balin badure bazkaltzeko leku ebeantzeko jarrikoa. Atxalden berriz, eskola txikitan, ia tipiko bihurtu dien, perrista borrotx izango jo bintzen. Eta zen nolako harrera du festa honek herrian? Harrera ona, izugarri, izan dago jende aldetik antzematu du, jendei kriston ilusio hartu dela, dena laneko presta saldu dela, beharrare badauz, eta Abaltzizketa bezalako herri batek olako festa antolatu behar balema hau, jende guztien implikazio eskatze horrek. Baina ez ondo. Deialdi bat inbestik ez da izan, dena ja presto azaltzeko. Laneko gokin da ondo.